Euskal Herriko eta Kataluniako buruzagi independentisten aurkako espioitza kasuak argitzeko ikerketa batzorde bat eratzea beharrezkoa dela adierazi dute azken egunotan zenbait alderdik. Atzo ordea, Espainiako Kongresuko bozeramaileen batzarrean proposamenari uko egin zion PSOEk, PP, Vox eta Ciudadanosen babesarekin. Espainiako gobernuak eren egun jakinarazi zuen Pedro Sánchez gobernuburua eta Margarita Robles defentsa ministroa ere zelatatu egin zituztela. Oraindik ordea ez dago argi nor dagoen zelatatze horien atzean. Margarita Robles Espainiako gobernuko defentsa ministroa agerraldia ari da eskaintzen gaur diputatuen Kongresuko defentsa batzordean Pegasus auziaren polemika betean. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongitorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez, Deustuko estudietatik ari gara, zuzenean, eta hemendik eta hartu biterdiak bitartean Euskal Herrian, zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Maiatzak 4 ditu gaur, aste azkena da, eta gaur goizean zehar esan dugu diputatuen kongresuan ari dela Margarita Robles, eta baita ere CNIaren burua Paz Esteban adierazpenak eginez, baina atzoko PSOEk hartutako erabaki hori, ikerketa batzorde horri ezezkoa ematearen adierazpenik ez momentuz. Bate egingo dugu, pantaiaren bestaldean baitugu Mertxe Aizpurua, AZ Bilduren Kongresuko bozeramailea, eguerdion? Eguerdion. Esan dugu, ez da atzokoan PSOEk ultraeskuinaren eta eskuinarekin batera muzin egin zion ikerketa batzorde horren eratzeari. Ez dakit harritzeko modukoa izango zen ebazpena, baina zein irakurketa egiten duzue? Harritzeko ez dakit bazen edo ez, egia esan ja gauza gutxik harritzen gaitu ez hemen, baina egia da espero zezakeela hainbeste aldiz, balore demokratikoak eta baita ere gardentasuna ahoz-aho eduki duten gobernuaren aldetik gutxienezko keinu bat eta gauzak serioski planteatzen ditula onartzea eta adieraztea, ez? Azken finean, honekin beste mantu bat jarri nahi dute, lausotu egin nahi dute gertatzen ari dena, eta nik uste gauzak horrela lertzen direnean ezin dela hain errez estali, ez? Badirudi gardentasuna ahoz-aho dutela, baina zenbait eta gehiago hitz egin gardentasunaz gobernu honek, hainbat galdera gehiago sortzen zaizkigu eta ikusten ari gara gardentasunik ez dagoela, eta nahi dutena dela nolabait estali guzti hau, ez? Nik uste hainbeste urtetan ohitu da estatu hau gauzak nahi duen eran egitea, inertzia horietatik bizi dela eta ez direla konturatzen arduragabekeri handia dela, baita ere gobernuaren aldetik eta beraien iruditik begiratuta. Atzoko agerraldian aipatzen zenuen, ez da? Zalantzarik gabe eta frogekin frogatu behar dela, argitu behar dela Pegasus programa ez dutela estatuko estolderiek erabili, baina ikerketa batzorderik gabe eta sekretu ofizialen batzordearen bidetik ezer gutxi esperota, zein bide gelditzen da? Jarraitu dezagun, ez, exigituz eta aldarrikatuz behar dena, ez, eta azken finean, hainbat momentutan geratzen dena da, dauden kontraesanak eta azalareztea eta pasatzen ez ustea horrelako egoerak, ez, nik uste horrekin ere zerbait lortzen dela, egia da, bihar sekretu ofizialen batzorde hori egongo da, ez dugu ezer espero, hortik egia esan, gaur Margarita Robles dago beste defentsa batzordean eta ezer gutxi esaten ari da, apenas eta ezer, ze horrela aitortu du eta ez duela inolako informaziorik emango, ze bihar omen da tokia han informazio guztia zeneik eman dezan, baina informazio guzti hori badakigu zertan gauzatuko den, utxala izango da, ze kuriosa bada ere zeneik legez sekretupean mantendu behar ditu egiten dituen guztiak, hau da, bai legalak izan edo ilegalak izan, beraz, ez dauka irteera askorik, baina, joango gara biharko batzorde horretara eta gutxienez mai gainean jarriko ditugu, kontraesan guztiak, ez gaur egun galdera asko daude eta konfusio asko dago eta erantzunik gabeko galdera asko daude batez ere. Bai, aipatu duzu bihar zeneiko zuzendariak bagerraldia egingo duela, Pegasus auziari buruz. Moncloak momentuz ez du argitu bere dimisioa egingo denala ez? Ez dakit horrekin nahikoa izango litzatekeen, zer uste duzue?
Nahikoa, gobernuak egia da oso gauza gutxi egin dituela, ez, sekretupeko batzorde hau eratu zuen, inork ez genuen eskatu egia esan hau, baino bada normaltasun batean sartzeko batzorde bat eratu egin behar zela, legegintzaldiaren aurrean hasieran eratu behar zen, etzan egin, orain egin dute keinu bat bezala, baina keinu horrek ez du balio, behar dena da hemen ikerketa bat, eta badaude gauza batzuk absurdoak direnak, eta gaurtik aurrera Europan martxan jarriko den bezala batzorde bat gauza guzti hauek ikertzeko, kuriosoa da, hemen ez egotea batzorde hori, ez gu jarraituko dugu gure eskakizuna, ze uste dugu dimisioak behar direla eta neurriak hartu behar direla, baina lehendabizi jakin beharko dugu zer gertatu den, nork agindu zituen egin diren entzuketa horiek, eta hortik aurrera neurriak hartu beharko dira, eta noski neurriak hartu behar direla, baina lehendabizi jakin behar dugu zer den, zeneiko zuzendari honen dimisioa ematen bada, eta prentsatik jakiten ari gara egun hauetan guztia, dauden informazioak direnak eta ez direnak, baina badirudi horrela izango dela medioek esaten dutenez, baina horrekin ez da bukatuko, esan nahi dut horrekin uste badut nahikoa dela, eta dimisio bakar batekin gauzak argitzen direla, ez da egia, ze gauzak ez dira argituko, eta guk eskatzen duguna da argitasuna eta gardentasun hori, ez, eta informazioa ematea ze eskandalagarria da gertatu dena, eta informazioa eman behar da, eta behartuta dago gobernua informazioa ematera. Borondatea edo ausardia falta zaio beraz Moncloari afera honi heltzeko, zein da irakurketa? Bai, beste hainbat gauzetan bezala, ez, Moncloak pauso gehiago eman beharko lituzke, eremu guztietan eta atal guztietan. Hau oso evidentea gertatu da, eta egia da New Yorkerrek ez bazuen atera, honetaz ez ginela hitz egiten arituko gaur egun, ez? Batzutan gauzak lehertu egiten dira eta kontrolpetik ateratzen zaie gobernuari, baina egia da, aurrera jo nahi badu, eta nolabait demokratizatu egin nahi balin badu estatu hau, pauso asko eman behar ditula oraindikan aurrera, eta hainbeste begiratu gabe eskuinera, ez, eta nik uste tendentzia hori baduela gobernu honek, etengabe zeharka bada ere, etengabe begiratzen ari da eskuinari, eta horren menpe mugitzen da, ez, eta larria da, ze eskuinak ez luke inoiz egingo hori, ez, eta aurrera jo nahi balin bada, oso ondo markatu behar da zer nahi duzun, eta dagoenaren errealitatearen neurriak hartu, eta aurrera jarraitu, eta aurrera pausoak eman, eremu guztietan, Afera honek argi dagoena da segurtasuna ez baian jarri duela, konfiantza ere, soilik gizartearen partetik, baizik eta koalizio gobernuaren barruan ere, aipatu izan duzu harremanak ukituta daudela, zein punturaino, Eskerra Republikanaren batez ere hortarazpenaren ondotik, zein puntutan da Sánchezen gobernua, kolokan dago? Bueno, nik uste kolokan egon dela denbora guztian, ez, egia da ez dela egon horrelako epealdi baten normaltasun batean edo estabilidade batean muitu dena, eta etengabe gaude, egia da akumulatzen ari direla, eta gauza asko gertatzen ari direla denbora gutxian, Saharako kontua, hainbat gauza gertatzen ari dira, eta etengabe goaz horrelako kolpe informatibotik beste kolpe informatibotara, ez, eta funtsezko gauzak direla. Orduan nik uste ohartu behar dela horretaz, kontziente izan behar dela, gauza batetaz, gobernu hau, eta dela aurrerantzean jarraitu nahi balin badu, eta hemendik urrengo legegintzaldian ere gobernuan mantendu nahi bada, nahi eta nahiezkoa izango dula, orain sostengua ematen diogun indarrekin kontatzea, eta horrelako errespetu marko bat eratu behar dela, eta hori konfiantza da, eta konfiantza hautsi egiten da batzuetan, eta egia da, kinkalarrian egon daitekela, edo behintzat gauzak ez dituela erresten horrela izateko. Egia da guk ere badakigula, hau dela, tamalez, Estatu Espainolak eduki dezaken gobernurik aurrerakoiena hori horrela da, eta evidentea da, eta hain orkestu ukatuko, baino horrek ez digu egiten nolabait menpeko
edozein gauza onartzeko, eta horretaz ere kontziente izan behar da, gobernua eta horren baitan hartu beharko lituzke erabakiak eta joerak. Mertxe Ainspuruan, eskerrik asko gaurkoan gurekin izateagatik eta biharkoan zeneiak egingo duen agerraldi horren zain gelditzen gara beraz, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, arratsaldeon. Eta Madriletik Parisera egin behar dugu salto, izan ere 5 aste barru ospatuko diren Asanblada Nazionalerako hauteskundei begira, azken ordukoa baita, Frantziako alderdi komunista eta sozialista ere ezkerreko frontera batu direla. Frantzia intsumisoak eta berdeek egindako akordiora batuta. Beraz, esan daiteke, ezkerreko alderdien arteko koalizio zabala egiteko akordioa. Eta ekologismoak lorturiko akordio hori, egia da beste maila batean, eskualde hauteskundetan dagoeneko hainbat hiri eta regioetan akordio zabalak osatu zituzten eta horri esker Marseilla edo Bordele bezalako hiriburutan gobernuak lortu zituzten. Baina egia da Frantzia mailan aspalditikan ez zela gertatzen hori bezalako adostasun maila. Egia da beranta batez heltzen dela akordio hori eta segurazki presidentzialetan jasotako kolpeak behartu du edo bultzatu du finean prozesu hori askartzea. Alderdi ezberdinen oinarriak aspalditik eskatzen zuten, nolabaiteko oinarrizko konpromisu bat, kontutan izanik Frantziar estatuko panorama politiko instituzionalean azken urteotan eskuinerantz gertaturiko traslado hori kontutan izanik eta bereziki horri esker, ez aukeren faltarekin lotuta, ultraeskuinak lorturiko emaitza hoiei aurre egiteko. Finean presidentetzarako aukerarik ez da egon, hauteskunde legegileak diferenteak dire, nahiz eta sistema antzekoa izan, hau da uninominala eta 2 itzulitara jokatzen dire 577 barruti horiek edo deputatu postu horiek, baina noski barruti bakoitzan osatu behar dire hautagaitzak eta asko daudenean normalki ezkerrak zailtasunak izaten ditu. Akordio honi esker kontutan izanik alderdi ezberdinen artean banatu dituzteela zerrenda buruak gutxienez teorikoki eta logika politikako lan egintzen du baitari edo hori pentsatzera eramaten du, bere aukerak asko hobeagoak izango dira. Hainbat inkesta argitaratu dire, nun ezkerreko fronte hori jartzen dute nolabait lehiatzen makronismoarekin eta hori janeko albiste nahiko esanguratsua bada. Aipatu duzu ezta, izan ere Frantziako ezkerrak pairatu duela presidentzialetan zatituta egotearen ondorioak, baita ere ultraeskuinaren gorakadari aurre egiteko nolabait batasunaren bila dabiltzala orain. Ez dakit Ipar Euskal Herriko hautetzientzat eta hemengo aldarrikapenentzat ate bat zabaltzen duenik honek? Nik esango nuke hau Parisko sukaldean eginako plater badala. Are, Parisko bulegoetan eginako adostasun badala, ez? Oso eratzekin hauteskunde horietan ezkerraren galera gelditzeko. Hori da akordioaren funtsa eta nik uste hori ez dugula bistaz galdu behar. Presidentetzarako bozetatik aterazan irakurketa argi bat, irakurketa horrek agintzen du Frantzia intsumitua gehiengoa baduela ezkerraren eremuan, hau da, orain dela 5 urte dagoeneko tendentzia hori irudikatu bazan, hauteskunde hautan argiki geratu da, kontutan izanik bai komunistek eta berezik sozialistek eta baita ekologistek ere izan dituzten emaitza apalak ikusita, Frantzia intsumitua badaukala gehiengoa esparru hortan. Eta horrek albideratu du neurri batean, sigla horren inguruan eta Jean-Luc Mélenchon bere buruzagiaren inguruan antolatzea batasun hori. Nik esango nuke kontutan izanik panorama orokorra Frantziar estatuan albiste aski baikorra dela ezkerrak eta ekologismoak nolabaiteko oinarrizko akordio batera iristera
beste eskaintza bat mahai gainean jartzeko. Egoera benetan muturrekoa dalako Frantziar panorama politiko hori ikusita, eta aukera handiak zirelako bai la Republikan Marx eta baita Rassemblement Nazionalek emaitzak onak lortzeko, baliatuta bi hauteskunden horien artean hurbiltasun hori. Batasun horrek zabaltzen ditu aukera batzuk, zabaltzen du atea berri bat, baina oso klabe errepublikarrean egindako adostasun badala esango nuke. Ez du inondik inora aintzat hartzen, eskualde ezberdinetan, lurralde ezberdinetan egon daitezken aldarrikapenak are. Akordio hori eginda, mapa baten gainean, barrutiz barruti, indar korrelazioan arabera, hautagaitzak banatuz, eta gero ikusin barko da, iritsiko denean momentua hori kudeatzeko barruti bakoitzean, ea horrek zen olako erantzunen izanen duen, bai bertako eragileen aldetik eta baita boto emaileen aldetik. Frantzia insumitua ezaguna da Ipar Euskal Herrian oso posizio jakobinoak ditulako, Jean-Luc Mélenchonek ez du onartzen frantsesa hizkuntzaren haratago doan ezer, inundik inora ez du onartzen Frantziar estatuaren menpe dauden nazioen eta kulturen aniztasun hori, eta zentzu hortatik ezin da pentsatu aliantza honek berehalako erantzun baikorra emango diola, adibidez Ipar Euskal Herrian mahai gainean dagoen agendari. Horrek ez dukentzen, nolabait nabarmentzeko egia dela, arlo sozialean nolabaiteko oxigenazio ekarri dezakela. Hau da, mahai gainean jarriko ditu hainbat gaia, erretrataren adinaren gibilatzen kontra, edo oinarrizko soldata igotzaren alde, eta horiek elementuek nolabaitek indar bat hartuko dute kanpainan zehar, eta hori pozgarria da. Ipar Euskal Herriaren kasuan, 3 barruti ezberdinetan banatuta dago gure lurraldea, horrelako batean gainera Bearnoko hain sartzen dire tartean, ohikoa denez, eta nik esango nuke Ipar Euskal Herriaren kasuan, bai ekologismoaren eta bai eskerraren banderak aspalditik erakusten ditula eta altxatzen ditula Euskal Herria baik, orain dela 5 urte egin zuen bezala, urratsa egin du aurkezteko hauteskunde horietan, 3 barrutietan aurkeztuko ditu bere hautagaiak, eta Euskal Herria bere baitan aniztasun hori jasotzen du dagoeneko. Hemendikan aurrera ikusi barko da, bai Alderdi Sozialistak, bai Frantzia insumituak, finean batasun berri horren eragileek, bertako eragileek, tokiko eragileek, zen olako erantzuna ematen dioten akordio estrategiko horri, eta ea ze lurra hartzen duen adostasun hori. Eta hori izango da, nik uste dut, hurrengo urratsa, baina momentuz oso Pariserako eginako akordio batetaz ari gara. Adi jarraituko ditugu hauteskunde legegietara begirako berriak, baina gaiz aldatu behar dugu eta gugurera etorrita izan ere Ipar Euskal Herrian mugimendu berri bat sortu delako, Suti Gazte izenekoa, eta hain zuzen besteak beste ikasketak euskaraz, goi mailako ikasketak euskaraz egiteko aldarria dutena, ez? Zeren isla dira horrelako ekimenak? Bueno, alde batetik bada mugimendu bat baino dinamika berri bat, nolabait nahi duela aukera berri bat eskaini Ipar Euskal Herriko gaztei saretzeko eta haien problematikaen inguruan adostasunak bilatzeko eta dinamikak eta lan amankomuna garatzeko. Oraindik ere bere abiatze fase batean murgilduta dago Suti Gazte mugimendua, baina dagoeneko plantan eman du lehenengo ekimen bat, eta ekimen horren bidez aldarrikatzen du goi ikasketak egin beharten ikaslek aukera izan ditzatela nolabait karrera edo ikasketa mota ezberdinak euskaraz egiteko. Gaur-gaurkoz egoera oso eskasa da horri dagokionez, Ipar Euskal Herrian, Baionan zehazki, bakarrikan euskal ikasketak lizentzia alda euskaraz ikasi, eta gainerako goi ikasketak egin behar dire edo Baionan Paben edo hortik kanpo beti ere frantsesez, ez? Zentzu hortan, sinadura bilketa bati ekin diote, eta zuzendu dute eskaera hirukoitza, ez? Alde batetikan Baionako
errektore buruari, zen jakin behar da Baionan dagoen kampusa, Babeko UPPA kampusaren menpe dagola, bestalde Pirineo Atlantikoen departamentuko hezkuntza arduradunari, eta baita ere Euskal Herriko Unibertsitateko rektoreari, zeren finean gazte hauek nabarmentzen dutena da alde batetikan 5.000 ikasle inguruko ikasketak egiteko aukeran daudela Ipar Euskal Herrian, horietako asko eta ez soilik zehazkatik pasatzen direnak, baizik eta eredu elibidunetan ikasi dutenek aukera behar luketeukan euskaraz jarraitzeko goi ikasketak horiek, eta zentzu hortan badagola nolabait bidasoaren bi aldetako eskara ezberdinak, alde batetikan hemengo aipaturiko ordezkariei eskatzen diete garatzeko eskaintza, eta beste aldetikan HUko ordezkariei eskatzen diete Ipar Euskal Herriko ikasleak ez tratatzea atzerritar gisara, baizik eta ateak zabaltzea dauden oztopo burokratikoak gaindituz ikasle horiek Euskal Herrian euskaraz ikasteko aukera ukan dezaten. Maite Ubiria, eskerrik asko gaurkoan gako guzti hauek emateagatik. Eskerrik asko zuei. Eta Nafarroan ere, hezkuntzarekin eta hizkuntzarekin lotutako eztabaida izan ere ingelesez ikasteko programa lege izateak hautsak harrotu ditu. Euskalgintzaren Kontseiluaren iritziz pailegea berdintasunaren aurkako legea da eta mobilizazioak iragarri dituzte larun baterako beste eragile batzuekin batera. Aurreko ostegunean Nafarroako parlamentuak pairen ereduan hartutako erabakia. Hitz batera ekarri behar badugu, iruditzen zaigu, hau berdintasunaren kontrako beste kolpe bat, beste eraso bat dela. Gu nahi dugulako, eta hortan saiatzen ari gara, euskaren inguruko eztabaida hau beste parametro batzuetara eramatea. Hitz egiten ari gara kohesio sozialaz, hitz egiten ari gara berdintasunaz, eta hitz egiten ari gara justiziaz. Eta iruditzen zaigu horrexegatik, aurreko ostegunean Nafarroako parlamentuak onartutakoa horren kontra doala. Esan bezala erabaki larria iruditzen zaigu. Gure ustez, gobernuak badaka funtzio bat, badaka lan bat egitekoa. Eta lan hori da, berezko hizkuntza sustatzea. Eta gaur egun, oraindik, milaka gazte derrigorrezko hizkuntza amaitzen dutenean, ez dakate Euskarari buruzko inolako noziorik. Euskara erabat arrotz egiten zaio, berezko hizkuntza arrotz egiten zaie. Errealitate horren aurrean, ingelesa baliatzea, nolabait horri aurre egiteko, deitoragarria iruditzen zaigu. Eta gaitzaldatu behar dugu izan ere eguneko lerroburua ere bada, Bizkaiko Foru Aldundiaren babespean egon zen 20 urteko migratzaile bat, hil dela Bilboko edukiontzi batean astearte honetan agertu da haren gorpua, zabalgarbin dirudienez gaztea edukiontzira sartu zen lo egitera eta etzuen zaborra biltzeko kamioia iritsi zenik ohartaraziko. Ez da lehen aldia. Duela gutxiko adibide giza, azaroan Irunen gazte bat bizia hegaltzeko zorian egon zen, zaborraren kamioiak lo zegoen kontainerra iraui zuenean. Ongi etorri errefuxiatuak salatu duenez, gaur gauean udaltzaingoak Atxuriko kantzetan lo egiten zeuden pertsonak desalojatu ditu berriro, eta beste toki arriskutsuagoak bilatu behar izan dituztela salatu du eragileak. Azken orduetan gainera Euskal Herrian beste 2 lan istripu hilgarri jaso dira, 69 urteko garraiolari bat hilda Hernanin, kamioi batek harrapatuta eta bestalde 35 urteko gizon bat hilda Ondarroan, izandako lan istripua, langilearen gorpua astelehenean aurkitu zen, baina ez dakite oraindik ziur noiz izan zen istripua. Eraikuntzan ari zen lanean eta badirudi bakarrik zebilela. Egun batzuk igaro direlako gorpua aurkitu duten arte. Sindikatuek lan istripu hilgarriei aurre egiteko neurriak eskatu dituzte.
Bestalde Euskal LGTBI plus behatokiak Bilboko Alde Zaharrean jasotako 4 heriotzen atzean dagoen LGTBI fobia salatu du, eta horien arka mobilizatzera deitu du gizarte osoa. Izan ere, kasu horren inguruan sekretupeko ikerketa bat abiatu du Ertzaintzak, atzo Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako bozeramaileak azaldu duenez. 4 gizonezko horien heriotzak lotzen dituen hainbat zantzu aurkitu ditu poliziak, El Correo hedabideak aditzera eman duenez. Batetik, guztiak joan den urteko irailetik urrira bitartean agertu ziren hilda Bilboko Alde Zaharrean. Hasieran guztiak modu naturalean hil zirela pentsatu zuen familiartekoek eta poliziak, baina guztiek erabili zuten gizonezkoekin zitak edukitzeko aplikazio bat, eta hil ondorengo egunetan dirua desagertu zen gizon horien kontu korronteetatik. Eta bestalde Kote Kabezudok kartzelan jarraituko du, jada jarriak dizkioten zigorren bidez. Gaur iraungiko da Gipuzkoako probintzia auzitegian epaitu duten argazkilariaren kartzelaldia, 4 urtekoa baita sententzia, atera arte badazpadazko espetxealdian gehienez egin daitekeen denbora. Akusazioek egina zuten luzatzeko eskea, baina ez da aintzat hartu. Hala ere, epaimahaiak zehaztu du Kabezudok espetxean jarraituko duela, aurrez ezarritako beste 2 zigorren ondorioz, esan dute martxoan beste 2 zigor betetzen hasi dela, 5 eta 7 hilabetekoak, eta horiek aski motibo direla akusatuak kartzelan jarraitzeko. Eta gaur, asteazkena, kolpez kolpe saioa izango duzue ikusgai hemen, Hamaika Telebistan gaueko 10:30 aurrera. Aktualitateari heltzeko beste modu bat, barre egiteko aukera ere izango duzue, barre egitea ere merezi dugulako. Goian bego, zuei musika honena jartzen! Ei zu, askira, altxatzeko ordua da. Hautsi, lege, zarra, hemen da, estatu kolpea. Lehendakari, una preguntita, 2. Sí. Era si no te pueden hacer la declaración. Era por el tema espía de moda. Eta kultura alorrean, egitarau oparoa antolatu du Sormenek udaberrirako. Maiatzaren 12-tik 15-era eta hilaren 27an ere ospatuko da Galdakaon. Euskal kulturaz gozatzeko prest zaudete, xehetasun guztiak jarraian eta segituan itzuliko gara, eguneko elkarrizketa nagusiarekin. Gaurkoan izan ere, Gunetuz psikologo euskaldunen sareko kidea den Eneko Mendiluzte izango dugu gurekin orain artean. Sormene. Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Hamaika Telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, Hamaika egin.
Egunero legez, eguneko elkarrizketari ate irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Eneko Mendiluze, Udal Euskal Unibertsitateko psikologia zailburua da bera, eta baita ere Gunetuz psikologo euskaldunen zareko kidea, eguerdion. Eguerdion. Esan bezala, Udal Euskal Unibertsitateko psikologia zailak hain zuzen sortu du Gunetuz zare psikologoen zare euskaldunen berria. Zertan datza, zein da honen helburua? Honen helburua psikologia eta euskara uztartzen dituen webgunea eskaintzea gizarteari, eta hasiera batean psikologoak batzen edo elkartzen dituen sarea osatzea, gero gizarteari eduki baliagarriak eskaini ahal izateko asmoarekin. Duela gutxi sortutakoa da Gunetuz, hain zuzen osasunaren nazioarteko egunean, esan naiz beteriko eguna hautatu zenuten beraz. Bai, duela hilabete eskaz izan genuela lehenengo agerraldi publikoa, egia da atzetik datorrela, egia da proiektu hau buruan denbora darama, bueltaka, gure taldean, esan nahi dute Luis Arreizabal, UEUko sailburua dena ere, Ana Novoa, Fernando Trebol eta ni, eta gu izango ginateke hasia taldea, baina poliki-poliki gure intentzioa da edatzea, sakontzea, zabaltzea eta eskaintzea. Eta Gunetuz izena ere ez da ausazkoa, zer esan nahi du? Gunetuz dator, gu saretuz, gu elkartuz, gure gunea da Gunetuz, gu psikologoak, net sarea, eta uzeta, pixkat ekintza, ekintza esan nahiarekin, Gunetuz, saretuz, elkartuz. Aipatu duzu ezta, hainbat ardatz dituela proiektuak, euskara, psikologia, gizartari zerbait berria eskaintzeko nahi hori, beraz, zein utzune betetzera dator Gunetuz? Psikologia arloan, euskarak ez dago oso maila, ez dago kaleko mailan, oso maila akademikoan dagoela esan genezake psikologia, eta beharra dago gizartean. Geroz eta gehiago entzuten da barne munduaren orekaren beharraren inguruan, eta hau horrela izanik eta jakinda gure bitartekoa hitza dela, bitarteko honek behar zuen eta behar du hausnarketa bat, kale mailakoa, akademikotik haratago, eta zentzu honetan, arlo honetan dauden hutsuneak betetzera dator. Esate baterako, psikologia tresnen 3% besterik ez dago euskaraz, eta zentzu honetan badago hutsune oso nabarmen bat, non gu psikologo euskaldunak ardura dugu horri erantzuteko. Lan mundua euskalduntzeko aldetxo bat ere jarri nahi du beraz Gunetuzek ere. Bai lan mundua eta barne mundua ulertzeko modua. Azken finean, guk errealitatea ulertzen dugu hitzaren bitartez, hitza da gure bitartekoa, batek esan aldu garela teoriko dependienteak, gure narrazioak, gure barne azalpenak, edo gure barne azalpenen bitartez, ulertzen dugu errealitatea. Eta zentzu honetan, bai lan arloa ni begira kokatu genezake Gunetuz webgunea, bai, baina baita barne arloari begira, garaian, hartuak izateko behar hori, ama hizkuntzan komunikatu ahal izateko behar hori, batez ere barne mundua hitz egiterako orduan, osasun mentala hitz egiterako orduan, argian gertakari traumatiko hitz egiterako orduan, behar hori badago. Behar hori badago euskal gizartean zalantzari gabe, eta jakin behar dugu behar horri erantzuten kalidadeakin, gaur egun mundu mailan eredu ezberdin eta oso aproposak garatzen ari dira hainbat arlotan, eta oso aproposa izango litzateke hemen euskaraz ere eredu berritzaile hauek izatea edota eredu berritzaileak ekoiztea. Beraz, ardura dugu honetan eta motivazioa ere. Hitz egin dezagun Gunetuz webguneaz ere, talde ezberdinez osatutako webgunea da sortu duzuena, zer aurkituko dugu bertan?
Bueno, lehenik sartzen zarenean gunetu zen, aurkituko dituzu 3 albiste, eguneratzen doazenak maiztasunakin, ez dakit zenbat albiste jarriko ditugu egunean, baina maiztasunakin aldatzen ari den esparrua. Gero nahi izan ezkero aukera duzu albiste gehiago klik eginez, joango zinateke albistegira. Albistegian aurkitu dezakezu azkeneko 9 hilabete inguruan jaso ditugun berriak psikologia eta euskaraz. Beraz, esan edut, aspaldi daramagula jasotzen edukia bertan egon ahal izateko. Gero hortik ere joan altzara aurkezpenera. Aurkezpenean ikusiko duzu webgunearen deskribapena, ikusiko duzu agerraldia, gomendatzen dizuegu izena ematea psikologoei, izena eman ezkero sartu altzarelako foro atalean. Badu barne atal bat webguneak. Bata da irekia, orokorrean irekia da, baina badu barne atal bat non foro bat den, barne mailakoa, non hitz egin eta eztabaidatu ahal dugu guzti honi buruz. Azken finean, ea zer sortu, ekoiztu aldugun gizarteari gizartearentzat erabilgarriak izan aldiren edukiak eskaintzeko. Psikologoen arteko foroa izango litzateke. Psikologoen arteko foroa. Eta horregatik egiten dugu gonbidapena psikologoei, euskaldunei, bertan izena emateko eta foroetan parte hartzeko. Izena eman ezkero ere, barne mailako mezu bat jasoko zuten hilero, non hilero kaleratzen dugun edo publikatzen dugun bideo bat ikusteko gomendioa eta esalditxo bat. Adibidez, aurreko hilabetean esalditxoa zen barnen bidaiak merezi du eta harrera familien inguruko bideo bat ikustea gomendatzen genuen. Eta hilabete honetan, maiatzan, gaia izango da elikadura nahasmenduak eta horren inguruko bideo bat jarriko dugu, agian aurreratzen ari naiz, baina larun batean kaleratuko dau. Eta hori, aurkezpena, foroak barne mailakoak, gero ditugu baliabideak, euskararen inguruan eta modua proposean edo egokian hitz egin edo adierazi ahal izateko. Gero dugu psikologia arloa, publikatzen ari diren eduki ezberdinak aurkitu ditzakezuten, eta ere dago parekidetasun atala, non generoaren inguruko hausnarketa, lanak, bideoak, erreportaiak aurkitu aldiren, eta baliabide atala ere badago, eta azkenik gurekin mezuak edo gurekin kontaktuan, Azia taldearekin kontaktuan jarri ahal izateko ataltxo bat. Forora bueltatuz dena den, zenolako harrera izan du? Dagoeneko martxan da, aipatu duzu? Ez dakit zenolako harrera izan duen, zenbat psikologok parte hartzen duten dagoeneko? Foroa momentuz ez da oso aktiboa izaten ari, esan edut egia esateko, Azia taldekoak jartzen ari gara edukia eta momentuz oraindik ez da aktibazio maila askorik forotan, baina bai izen emate honetan, 160 inguru gaudeia sarean, momentu honetan gaude edatze momentuan, gure ez dugu inolako helbururik egia esan, kopuruari dagokionez, eta kuantitatiboki ere ez dugu hausnartzen, ez dugu baloratzen webgunea, baizik eta ea zer sortu alden, zer ekoiztu aldugun, zer hausnartu aldugun, eta zentzu honetan, 160 inguru gaude izena eman da lehenengo bote batean esateagatik, eta oraindik edapen prozesuan gaude, eta esan bezala, 7an agerralditik hilabete bat izanik, 7an izen eman dutenen artean beraiek jasoko dute barne mezu bat, eta poliki-poliki saiatuko gara honi edapena ematen, izena ematen dutenen parte aktiboa sustatuz. Esaten dugu, zuere egile, eta zentzu honetan ikusiko dugu ea zenolako martxa hartzen duen honek, eskatzen baitugu nolabait
Bueno, bakoitzari dagokio, bakoitzak ikusiko du zen mailan parte hartu nahi duen honetan, baina bai poliki-poliki saiatuko garela jendearen implikazioa izaten eta esan bezala gure interesa da euskara, gizartea eta eduki erabilgarria uztea eskuragarri atal ezberdinentzat, izan aldela irakaskuntza, izan aldela lan arloa, izan aldela kirol arloa, izan aldela ikasleentzat ere edukia, beraz, ea ze martxa hartzen duen. Webgune osotua beraz sortu duzuena, esan dugun atal desberdinekin, ez da, foro parte hartzailea, berriak, eta baita ere formazioa ere sustatu nahi duzu, ez da? Zein eratara egingo duzu hori? Egia esan, eragile nabarmenena edo pixkat euskarazko formakuntzak eskaintzen dituen eragile oso nabarmen bat UEU da, Udako Euskal Unibertsitatea. Beraiei esker lortu dugula webgune hau sortzea egia esan, beraiek izan baitira informatika mailan lagundu gaituztenak, eta nolabait esateagatik guk ideia ekarri genuen eta beraiek jarri zituzten baliabideak eta hementxe hau elkartuz sortu da gunetuz. Beraz, guk jasoko ditugu psikologia eta euskaraz edo bi ezaugarri hauek biltzen dituzten formakuntzak jasoko ditugu eta saiatuko gara jendeak berri izan dezan formakuntza hauen inguruan, eta esan bezala UEU egia da dela oso eragile nabarmena zentzu honetan ikastaro asko eskaintzen dituelako euskeraz, hala ere, beste edozein ikastaro, beste edozein elkargo ofizialek eskaintzen badute ikaskuntza prozesu bat, irakaskuntza edo ikastaroak eskaintzen badituzte euskeraz, bertan ere kaleratuko genituzke. Esatea, agerraldia baino lehen kontaktuan jarri ginela Nafarroako hegoaldeko elkargo guztiekin, iparraldearen kasuan ez da elkargo ofizialik eta errealitatea ezberdina da, beraz lekuan lekuko errealitateari egokitu behar izan gara, baina elkargoen kontaktua ere badugu, beraik pasako dizkigute informazioak euskaraz izanik, eta gero bestelako hainbat eragileekin harremanetan hasiko gara, pixkat adieraziz gunetuz proiektua eta ea zenolako aliantzak lortu alditugun zehazteko. UEU aipatu duzu, UEUren eskutik sortu dela ere gunetuz, zuzen ere, eta aurten gainera 50. udako ikastaroen eskaintza antolatu du, dagoeneko xehetasunak argitaratuta daude, ez dakit zerbait ezun dezakezun honen gainean. Bai, egia esan, data ere, bai UEUren urteurrenarekin eta osasun egun honekin adierazi duzun bezala, biak uztartuz erabaki da pixkat hau kaleratzea. Beraz, urte honekin bat eginik gunetuz kaleratu dugu. Eta hemendik aurrera, ederra izango litzateke, psikologo euskaldunen laugarren topaketa sortzea edo forma ematea, nik ez dakit aurten izango den edo hurrengo urtean izango den edo, baina ikusiko dugu poliki-poliki ze martxa hartzen duen honek eta honen baitan erantzun emango dugu. Psikologo euskaldunen sarea sortua da beraz eta aurrera begira eta gaur egun ere hainbat erronkei aurre egin behar diezu, batez ere gizartari begira, pandemia tarteko, utzi duen argazkia kezkagarria delako, batez ere gazteen egoerari buruz hitz egin behar dugu, ezta? Bai, ez gaude egoera erraza batetik irtetzen ari, egia esan, ez? Esan nahi dut izurrite edo pandemia batetik gatoz, non izan ditugun gure mugimendu azken urraketa, ezin izan gara, etxean geratu behar izan gara, konfinamenduan, gure harreman sozialak asko murriztu dira,
eta hau osasun mentalaren ikuspegitik badira bi aldagai oso esanguratsuak, esanguratsuenak ez esateagatik, eta zentzu honetan hementxe badugu erronka oso handi bat gizarte honetan, esate baterako adikzioak, sustantziarekin edo sustantziarik gabeko adikzioak geroz eta gehiago entzuten direnak, apostu etxeak, buruaz besteak, elikadura nahasmenduak, teknologia berrien erabilera, areagotu zaizkigu errealitate gogorrak, errealitate zailak, kalean daude, eta bueno, badugu psikologook erronka bat gizartearekin, ez dut esan nahi psikologook, esan nahi dut gizarteak. Azken finean, psikologian parte hartzen dugunok, bai alde batean edo bestean, norberaren ardura erabateko garrantzizkoa da, ez? Eta psikologo edo psikologo izan arren, bezero edo datorrenaren ardura erabatekoa da. Beraz, lana dugu zentzu guztian, eta egoera oso zail batetik gatoz. Eta testuinguru honetan, ikusten duzu gizartean jarraitzen duela izaten tabua, psikologora joatearen autu hori, ala gauzak aldatzen ari dira, eta kontzientzia geroz eta handiagoa da, eta terapiara joatea, aditu batengana jotzea, geroz eta errezagoa egiten ari da. Nik uste dute geroz eta onartuagoa dagola esatea edo libreago esaten dela psikologora noala. Eta zentzu honetan geroz eta nabarmenago da psikologia ez dela gaixotasunentzat besterik ez dagoen zientzia bat, baizik eta barne mailan ere sakondu nahi duen edonorrentzat egon den esparru badela, esparru libre bat adierazteko, esparru libre bat komunikatzeko, epaiketatik at egonik, non hausnartu alduzun zure egunerokotasunaren inguruan modu ziur batean, eta nik uste dut ideia hau geroz eta hedatuago dagola. Beraz, psikologara joateak ez du esan nahi gaixo zaudenik edota gaizki zaudenik ere, ez. Esan aldu barne maila honetan edo barne prozesu honetan modu sakonago batean funtzionatu nahi alduzula edo modu kontzienteago batean egon nahi alduzula zure egunerokotasunean. Beraz, geroz eta modu argiago batean jendeak adierazten du psikologora doa da, eta geroz eta onartuagoa dagoa. Epatu duzu ez zein den egoera pandemia tarteko, ez soilik pandemiaren eraginez, baizik eta atzetik ere datorren gauza da, buruko osasunari heltzeko beraz beharra hori badago, zein mezu bidaliko zenieke ikusentzulei? Esan bezala, bakoitzaren ardura erabatekoa da, eta zentzu honetan, aholkulari lana egitea, nire kasuan ez dator nirekin, azken finean nik laguntzen baitut barne bidai honetan sakontzen eta barne bidai honetarako klima, onarpeneko klima bat sortzen. Beraz, aholku bezala nik gizarteari zerbait esan behar banioke, esango nioke barne bidaiak merezi duela. Gainera hilabete honetako esaldiarekin bat atorren gaia da. Eta bestetik, esango nuke psikologoei esango niek, hori baldin bazen galdera, psikologoei esango niek, psikologo euskaldunei izena emateko, zeozer polita ari gara sortzen, zeozer polita dugu esku artean, dugu erronka bat gizartearekin,
eta bueno, animatuko nituzke izena ematera. Eta gizarteari orokorrean animatuko nuke gizartea gunetu zen sartzera, gunetu zen kuskuseatzera, bidaiatzera eta bueno, zeozer proposamenik izan da edo dena delakoa, idazteko eta zentzu honetan konektatu berri dut bueno, baditugula proiektuak etorkizunari begira, agian psikologo euskaldunen direktorio bat egitea ere izan alda proposa, ideia, galdera bota ziguten egun batez eta galdera ideia bilakatu da, eta bueno, hori, gunetu zen sartzeko eta bueno, eskuzabali gaudela. Gunetuz, psikologo euskaldun zarea eratuta beraz, hitzordua horixe jarrita, deialdiari animatzieko dei hori ere egina, Eneko Mendiluze, eskerrik asko gaurkoan Hamaika Telebistara etortzegatik. Eskerrik asko, zuri zuei, eta behar duzuetenerako hementxe gaude. Laster arte bai. Eta jarraian solasaldiari ekingo diogu, tarte baten ondoren, gaurkoan gurekin izango baitugu Izar Castillo eta Carlos Renedo, orain arte. Eskabiar taldea 2012 urtean sortu gintzen Iturrama Institutuan. Gaur egun 5 partaidek oraindik mantentzen gara 2012 urtetik, eta institutuko lagunak sortu genuen taldea. Bai beste partaide batzuk zaudela, gaur egun ez zaudela, baina horrela sortu zen lagunarteko historia bat Iturrama Institutuan. Bai, batez ere, azkenean dimentsio handikoa gara bai partaide kopuruan begiratuta, edo batez ere kontzertu asko eman ditugulako, eta Antoniok esan duen bezala, Iturraman lagun artean eta tontakeri artean sortutako talde bat, gure pixkat entretenimendua izatea pasa izan da, asteburuz asteburu taldearen gatik kanpoan egon gara, eta guk espero baino urrutiago, iritsi gara urrutiago, edo gure helburuak bete ditugu gutxi gora bera, taldearekin. Izan gara talde bat, kosta zaiguna pila bat lehen diskateratzea, zen lehen diskatera genuen 2007an. Maketa atera genuen 2006an, ez? Aurretik bertsoa jotzen genituen eta bertsoa jotzeaz pilat gozatzen genuen. Eta orduan ez genuen gure musika propioa ateratzeko beharrik ikusten. Heldu zen momentu bat, non Taxok uste dut esan zuela, edo... Zela ordua... Zela ordua, guazen zeo zer egitera gurea. Eta gratu genuen maketatxo bat, 4 abestiz osatutakoa, eta soilik egun kopia fisika egin genituenak. Zeo zer izan zen jendeak gure musika entzuteko, ez genuen beste intentziorik. Orduan zen 2007an atera genuen lehenbizikoa ez, Eskabian izenekoa, 2018an, edo 19an Bideak Larrai, 20an Izaera, eta orain 22an Irizar Zikina. Eta bakoitzak nik uste islatzen duela taldearen momentuko giroa eta nola ginen eta nolakoa ginen gure realitateak, ez azkenean lehenbiziko diskoa pixkat ez punkia baino askoz punkiagoa zen etortzen ginelako bertsoa jotzeatik eta hori jorratzetik. Bigarrena bai dela Jamaikan, justo sartu ginelako Jamaika musikan erabat. Hirugarrena da Izaera non jende gehiago sartu izan da taldean hainbat aukera gehiago daude musikaldetik, eta azkena bai dela Irizar Zikina pandemiatik atera eta atera dugun lan berria. Realitateak islatzen dituen diskak dira nik uste. Gauza askori buruz. Lokorren disko guztietan izan dira horrela. Izaera baita ere, bai agian Izaera hitzak hartzen duela bere barnean
abesti guztien tematika, baina baita ere hitza oso hitz zabala da. Orduan izan daiteke, bai izaera politikoa, izaera pertsonala. Nik uste dut... Azkenean guk ez ditugu diskak orain arte gutxienez egin zentzu bakar batekin, baizik eta dira hainbat abesti, hainbat gainera letra egile ezberdin daude. Hortaz bakoitzak hitz egiten du berak momentuan sentitzen duenari buruz, eta daude abestiak denetari buruz. Ez dago ardatz finkorik eta hortik aurrera zer ateratzea. Nik uste direla abestien bilketa bat da hau, eta dena englobatzen duena lehen abestia da, Irizar Zikina. Izaeran bai, Imanolek izan zuela musikalki, nik uste dut gehiena berak egin zuela orokorrean. Eta bai, estilo jamaikarragoa daude, nahiz eta egon zenbat pintzela da hori musika beltza. Eta diskontan baita ere, Imanolek egin dituenak badute ia Jamaika horretik aldentzen direla eta jaten dira musika beltzara. Eta baita ere, jende berria sartu dela konposatzeko estiloan. Nahiz eta egon betikoa, Garatera eta Zeo badira puretiagoak zentzu hortan. Baina hainbeste jende izan da, baita ere, irekitzen da... Ezinezkoa da, zer finkoa egitea edo... Baude soul bat, bestea nola ditzen da indar berria, bada super rockero, badu zati bat badirunera, ez dakit, los jutas preste, ez dakit kolako gauzak. Hainbeste jende izan da, pifostio bat. Eta batez ere, nik uste influitu dela noiz konposatu diren abestiak, azken hauek bai direla rockeroagoak, zen roka gehiago igual entzuten ari ginen, eta adibidez Imanolek sortutako Enara igual izan dela lehenbizikoa konposatzen da super rocksteady motel bat, sortu zela kuarentena garaian, denak influitzen du, eta argi dagoena da estilo asko daudela, eta entzunez baduzu entzuteko super ona dela. Aurkezpen kontzertuak bukatu ditugu, eta orain tokatzen zaiguna da herriz herri, hiriz hiri joatea, festaz festa, txosnak, jaialdiren bat, jotzea. Orduan alduguna jotzea, disfrutatzea, eta azkenean 2020 eta 2021 urteetan egin ezin izan ez duguna egitea. Ezen azkenean guretzat kontzertu bakoitza da esperientzia berri bat, jende berria ezagutzea, jende zaharrarekin elkar ikustea, eta orain geroz eta gehiago. Bai badirela kontzertu berezi batzuk edo kontzertu berezi bat ez direla egingo dugula, zen aurten 10 urte egiten ditugu. Horregatik zer berezia eginen dugu, baina bai, orain helburua jotzea eta bidaiatzea alden guztia. Un kontzertuetara joatea espero dugu eta hemen esker. Eta egunero lege solasaldiari ekingo diogu, eta horretarako gaurko solaskideak ditugu, alde batetik Izar Castillo, eguerdion. Eguerdion. Eta bestetik Carlos Renedo, eguerdion. Eguerdion. Espaldiko parte ezongitorriak bioi, eta, lehenik eta behin Bilbo aldean, eta batez ere Bizkai aldean ematen ari diren gertakariei buruz hitz egiten hasi behar gara, indarkeria mota desberdinen isla direna, horietako bat, Bizkaiko Foru Aldundiaren babespean egon zen 20 urteko migratzaile batik aurkitu dutela, Bilboko edukiontzi batean, dirudienez gaztea edukiontzira sartu zen lo egitera. Ez da lehen aldia horrelakorik gertatzen denik gurean, eta atxuriko kantzen itzieraren ondotik egoera are larriagoa dela salatu du ongi etorri errefuxiatuak. Titular bat lehenik eta behin. Zelan kriminalizatzen ari den jende migrantea, eta batez ere zelan bota egiten ari jakez edo zein lekutik, eta inolako, kentzen ari jaki ezala eskubide guztiak. Hori izango litzateke. Carlos. Nik izango nuke pobreziak hiltzen duela, argita garbi. Eta mandator, eskenean
ez dugu nahi, edo, bueno, administrazioatik ez daukagu gaitasuna erantzun bat emoteko, igatzen ari diren, bueno, ez bakarrik horiei, baina egoera larrian dauden pertsonei erantzun bat emateko, eta gainera ez dugu nahi, edo estopatzen dugu eurek euren kabuz bilatzea bestelako irtenbideak, atzuliko kasua moduan, eta azkenean olako dramak ikusi behar ditugu. Beraz, ekidin daitezken gertaerak direla, ez, azken finean? Bai, noski, ze nik egingo neuke puntualizazio bat badaukate egitekoak, baina ez duten nahi egin. Ze gero gainera ikusten ari gara zelan erabiltzen den polizia, mehatxatzeko, lekuetatik botatzeko, pasaren egunean heldu zitzaigun alako egozala ramadan egiten, eta bati, apurtu gotzaiola egoan dendan, lo egiteko dendan, eta esaten, joan zaitez ramadan egiten zure herrialdera, eta hau da dakogun polizia. Larria, noski baiet, zergaitik, behin eta berriro esan dugun ez dutela jasotzen antiarraziaren formakuntza antiarrazista, eta ikusten ditugu alakoak. Zer gertatzen da, udaletxeak hartu ditu kantza horiek sarratzeko gure zergetatik 61.000 euro, ez dakit olako zeo zer. Zergaitik ez dozu jartzen pertsona hauek adibidez alberge baten edo bilatzen dituzu, zegero dago, badakigu, atzerritar legeak oztopatzen duela hainbat eta hainbat bizitza, edo kriminalizatu, edo, eta zigortu bai. Orduan zergaitik ez dozu hartzen eta bilatzen beste mugimenduera, zegero esaten dugu instituzioetatik, harrera iria garela, ez da egia. Ez da egia, ze daukagu zazpirun pertsona inguru lo egiten kaleetan. Eta ematen du inori ez jakola inporta. Bai mugimendu sozialei, baina mugimendu sozialek azkenean heltzen diren arte. Ze azken finean, gero eta berriro ikusten dugu zelan jartzen da erantzunkizuna nahi barik edo jendeak hartzen duela, pertsona moduan ikusten ditugulako. Ez zenbakiak, eta orduan zergaitik beti izan behar da azken finean mugimendu soziala eta baseak egiten dituenak mugimenduak pertsona hauek, kale gorrian egon arren behintzat duintasunez saiatzen bizitzeko, ez? Eta ikusten dugu, ez dutela nahi egin. Politika batzuk eramaten ari direla aurrera, eta ikusten ari gara zelan gure herri eta hiriburuetan kalean lo egiten duten horiek desplazatuak izaten ari diren, eta azken finean ongitorri refuxiatuak zelatzen duen bezala leku seguruagoak, arriskutsuagoak bilatu behar dituztela, eta kasu hau horren isla izango litzateke. Ez da azken egunetan gertatutako gertakari bakarra, izan ere Bilbon, hain zuzen ere izandako lau heriotzaren atzean, pertsona bera dagoela uste du ertzaintzak, heriotza hauek azken urtean gertatu dira, beste lau heriotza ikertzen ari da ere, 8 guztira, gehiago ere izan daitezke, hasiera batean heriotza naturalak izan zirela uste bazen ere, drogatuak erabiltzituztela ematen du, gerora euren kontu korrontea ustutzeko, eta hiltzailea ligatzeko aplikazio batean bilatzen zituen biktimak guztiak homosexualak, LGTBI+ behatokiak presasko neurriak hartzea eskatu ditu, kolektiboa babesteko. Lehenik eta behin, gaiari ematen ari zaion trataerari buruz, zer esango zenukete? Ni nago harrituta, nola da posible normalizatzea, hasita ertzaintzatik, hau da, urte bat, gaur gainera agertu da baliteke beste lau pertsona ere bai Bilbo hiri batean, orduan, homosexual bat, 40 urterekin erabiltzen dituena sare batzuk harreman sexualak izateko drogak kontsumitzen duen, normala da hiltzea, modu naturalean. Hori gertatzea 8 aldiz hiri batean. Eta horrek ez du pizten alarma. Niretzako, benetan da, kezkatzen dago, eta asteburuan lagun batzuekin komentatzen, azteko hori, ez? Nola da posible gertatze hori guri hirian eta izatean normala, pasatu arte ez da gizen bat hilabete, eta igual honek dauka logika kriminal bat. Niretzako, kezkatzen dago pili bat hori. Eta gero komentatuko dugu,
zer nolako kolektibo batzuetan ere nola ematen diren kasu batzuk, nola da posible ematealako kasu batzuk, eta zegotea piztuta alarma. Bueno, nik uste dut, alde batetik, analisia izan behar da, zelan gure gizartea homofobikoa da. Hori lehenik eta behin. Esaten dugu ezetz, eta lagun bat dekot homosexuala dana, hori jartzen dugu partxe moduan, eta aurrera. Ikusiko dugu zenolako erantzuna gertatzen den ekainako 28an datorrenean LGTBIaren aurkako edo eguna aldarrikapen eguna, zelan jarriko daben euren pina, eta esango dabe gay friendly, lesbian friendly direla, eta aurrera. Baina inolako instituzio sarpenik, inork ez dago ezer esaten, inork ez du deitzen manifestaldi batera, bai egia da LGTBI kolektiboan dagoela mugitzen gauzak eta esan dutela adi egoteko mobilizazioetara. Ez da piztu, euren arteko alarma badago eta beldurra ezarri da, eta oso kezkagarria da, ze azken finean, baina lagun askok esaten dutena, bakarri maritxu gara. Ze da profil, ironiaz, profil zehatz bat, eta, beste orientazio sexualak duten pertsonek ez daude profil horretan. Orduan, hau ez da tornigaz, eta igertzen da, baina hau bai gertatzen da emakumeak irailtzen dituztenean. Gu irailtzen gaituzte eta bagoaz betikoak. Besteak ematen du, ni gizonanaz, niri ez doz, orduan, beti da, edo hijito bat, edo migrante bat, edo norke aldarrikatzen dau, norke esaten dau hemen gaudela eta egiten ari dala homofobiaren, LGTBI-fobiaren, arrazakeriaren ondorioa. Inork ez du hori salatzen eta jartzen gainean. Orduan, kolektiboan, alarma oso sakona dago, eske sortzi, erailtzai serie bat izan, esaten duguna eta beti pentsatzen duguna, amengo ez dira gertatzen eta gertatzen dira ez dakit, beti estatu batuak jartzen dira ez, baina Bilbon bat, gure biztanleria ez da New York bat. Badauz piloa jende ezagutzen zituela eta konexioa dauzela eta jende oso eskatuta dago. Non dago ertzaintza? Non dago municipala? Zelan da posible gaur egun dana digitalizatuta egonda, IP bat ez lortzea eta nondik nora joan dan informazioa eta nondik nora sartzea eta batean urte bat pasa behar izana, eta ez bakarrik 4 pertsona, orain beste 4 susmoa dago horren inguruan. Zelan da posible? Porque gero lotuta, espionajea, ez dakiz zer, eurak daukate, epaitegi batek ematen badotzie baimena, sartu aldira zure mobilan, sartu aldira edo non, zure kontu korronteetan, eta zergaitik ez 8 pertsona erail badute, ez? Hor dago, azken finean zehatza zergaitik, horiek adibidez politikariak izango balira, pan, 8 agertzen badira hildak, gizarte urtengo litzateke, hemen zeu gertatzen ari da. Baina, maritxuak dira. Orduan, igartzen da gure islada, gizartearen islada. Testu ingurua desberdina balitz, trataera desberdina izango litzatekela alegia eta aipatu duzuna kolektiboan beldurra dagoela, ziurgabetasuna ere, eta gai hau ikertzen ari den bitartean, erantzunen zain, LGTBIren kolektiboaren dei hori mobilizaziora eta baita ere Eusko Jaurlaritzari ere eskan galdeginez prebentzio politika eraginkorrak hartzea eta beste gertakari bat ere, bi gertakari izan behar ditugu izpide, izan ere azken 24 orduetan, azken orduetan, beste 2 behargin hildirelako Euskal Herrian, bata Hernanin, kamioi batek harrapatuta, eta bestea Ondarroan lan istripu hilgarri batean, eraikuntzan, berriro ere eraikuntzan, ez? Behin eta berriro errepikatzen den lan istripu horiek, eta etenik ez dituztenak. Nik uste dut oinarria dagoela lan baldintzak eta daukagun prekarietatea hainbat lan esparruetan. Eta hori ez bada aldatzen, ondorioa ez da aldatuko. Eta nik ikusten dut, eraikuntza oso ezaguna dela, baina badaude sektore asko eta asko, lantegi askotan, arlo forestalean darrela,
baldintzak diela oso prekarioak. Jartzen da, lehentasuna da dirua etekinak ateratzea, eta horren gainean, dirua dago bizitzen gainean, guztiaren gainean, eta behartzen dugu langileak daude behartuta lan egiteko egoera batzuetan, segurtasun baldintzak gabe, baina baita ere ordu estrake sartzen, nekearekin, presakarekin, etekinak ateratzeko, eta horren ondorioa da edo istripu bat, eta kasu askotan hiltzea, bizitza galtzea. Eta niretzako hori bai da drama bat, drama bat etortzea ona lanaren bila edo bizitzera eta galtzea bizitza. Bada drama bat marikoia izateagatik ere galtzea bizitza, bada drama bat emakumeagatik galtzea bizitza. Eta drama bat lan egiteagatik galtzea bizitza. Hori da gure gaur egun hemen jendartean daukagun fronte guztiak, drama guztiak irekita. Bai, eta hau azkenean da sistemaren eraikuntzaren ondorioa. Zuk esan bezala, azken finean bizitzak ez dira erdigunean jartzen, bakarrik etekinak eta helburuak lortzea, gu lortu behar dugu hau momentu honetan eta enpresak eskaten dutzu eta ziria sartzen dutzu azken finean hori lortzeko, eta jendeak askotan badago hain baldintzatuta bere bizitzetan, zelan ordaindu behar dut hipoteka bat. Gero beste debate bat, baina familia dekot edo erantzunkizunak ditut edo ordaindu, eta jendeak azken finean onartu behar ditu, zaborra diren kontratuak, gaur adibidez ikusi dut, zelan eurak museokoatu dira, ze lan erreformatik etorri danean, indefinidoak diren hainbat kontratuak sortu dira, errekorre historikoa, aurretik bakarrik 110 sana. Baina zein baldintzetan, zen olako soldatekaz. Porque, nik minimoan jartzen manaz, baina ordu estrak egin behar baitut, nekearekin bat, azken finean nire reflexuak ez dauz egon behar diren moduan. Zer dakartza honek? Istripu bat, jarriko dugu, da gutxien, suertatu aldana, baina zu egun batean, zazpiretan lanera, eta ez ara bueltatzen. Eta berdin dio, enpresari, bai langilei, baietz, lankideak direla, eta igual bai enpresari edo enpresariari txikia baldin bada, baina handiei, beste bat, eta beste zenbaki bat, beste palotzo bat kentzeko. Eta jarraitzen dugu. Eta gauderreko batean, eta ez dana posible da, sistemak behartzea zu joatea lanera, eta hori da, etxeraz bueltatzea. Eta zer ondorioak dakon horrek, familiarako, lagunentzako, zure bizitzarako, zapurtu egiten da dana. Gainera datuek erakusten dute, kontratua sinatu eta lehen hilabetetan ematen direla lan istripu gehienak, beraz ere, zuk esandakoarekin lotuta, lana galtzaren beldur horrekin lotu daitekela ere nolabait, eta baldintza okerragoak aurrera eramatera bideratzen dutena. Bai, eta gero formakuntza dena, askotan ere entzuten da. Eske juten zala horra, niri tokatzen zaialako hori, eta ez dira betetzen edo, jendea oso lan egiten duela holan, eta, hor oinarria da, inork ez daki dena, jakiteko formatu behar zara. Ez baduzu eskentzen denbora formatzera zure langileak, bitartekoak ez baituzu jartzen, presaka esaten baduzu alde batetik, bai, egin gauzak ondo, baina beste alde batetik amaitu behar duzu ondoria hori da. Eta ungiztete enpresariok ere onartu behar dute, edo bere gen hartu behar dute, formatzea langileak, denbora eskentzea, bitartekoak jartzea, eta baldintza duinetan lan egitea. Baina gertatzen dena da, formakuntza ez bakarrik lanarekin lotuta, baizik eta PRL horren zera inguruan, nik azkenengo lanetan izan da paper bat emotea eta sinatzea. Jaso barkatu, nik ez dakit zeintzuk diren nire lanaren arriskuak. Suposatzen dut, eta lan egiten dozu azken finean, logikatik ez, eta badakizu hau egiten badozu, gertatu, baina, klaro, ez da berdina bulego baten lan egitea edo igotzea 7 pisutara kordel bateaz ez badozu ondo egiten zera lotura bertan bera zoia zela, adibidez. Eta egun bateko formakuntza
horrek ze nolako bermea ematen dautzu zure lana ondo egiteko, baina ez ondo bakarrik egiteko, baizik eta segurtasunez egiteko. Eta adibidez, hau izango litzateke, legez jarri beharko zan zeo zer. Alde batetik ez dagoelako gaur egun adibidez, hori berdintasun planaren zera, izan behar dozu 50 langile baino gehiago baldin badekozu. Betik, claro, PRL horrek bebai gertatzen da berdina. Ez badekozu ez dakizen bat, uste 20 bat direla, ez dozu behar plan bat. Eta orduan ez dozu behar figura hori. Eta orduan ze gertatzen da, izan aldala oso arriskutsua enpresa txiki baten 10 bat langile egotea eta batean ez jakitea derrigorrezkoa dela adibidez zuk kaskoa jartzea. Zure logikak esan aldotzu, baina, eske egiten dozte, eske ez dakizet, gero pertsonaren arabera, dakigu batzuk, edo joaten direla eta goizean hartzen dutela bere karajitua, baina ez da jendea gehiena. Jende gehiena nahi dau, ziurtasunez lan egitea, azken finean bere tresnak izatea segurtasun hori bermatzeko, baina enpresak ez du jartzen, zergaitik, legeak ez duelako behartzen. Eta hartzen dugu, eta nordeko eragintzukizuna, batak, besteak, gobernuak, legeak, baina jendea hile egiten da. Eta nahiz eta indarrean egon, batzuk ez dira kunplitzen, beraz ikuskaritzak ere beharrezkoak egiten dira, beraz, lan handia dago egiteke oraindik, lan segurtasunari dagokionean, eta segurtasunaz ari galela, zibersegurtasunaz hitz egingo dugu pizkatxo batean ere, Madrilera begira jarri behar gara, Pegasus auzia gaurkoan lerroburu berriro ere, atzokoan izan ere PSOEk eskumarekin eta ultraeskumarekin batera, espioitzari buruzko ikerketa batzordea eratzeari muzin egin ziolako. Ez dakit harritzeko modukoa izango zen ebazpen hori, baina nola ulertzen duzue hartutako erabaki hori. Ikusita ez, tartean, hipotesi bat izan daitekela, estatuko estolderiak egon daitezkela tartean. Niri ikaratzea ez, askotan ezker abertzaletik esan danean, egon direla, gaur gainera etorri zaite burura, bere momentuan Garaikoetxeak salatu zuela, zizioa egon zanean, PNV-ek berak pentsatzen zuela, pentsatzen zutela zera telefonoa, bere momentuan, imaginau, alako mikrofonoekaz. Eta ni pentsatzen dut, baina jende honek zelan harritzen da, zelan harritzen jako, alako gauza gertatzea. Ez bakarrik, guri egiten dozkue, gran hermano baten bizi gara, gure movimentuak dauz, ze ikusten dugun, ze biratzen dugun, gure informazioa esken finean ez da, edo ez deko inolako eraginik estatu batentzako, ez? Baina eurak politikariak direla, enpresario altuak ez dakiz zer, nola ez dira izango? Eta gero, zergaitik ez dute nahi alako ikerketa bat egitea? Ze urtengo dira gauzak. Baina berdin dio, porque urtengo dira gauzak eta ez dira egongo ondoriorik. Eta ikusten dugu, noiz merituari egin notzi esanean ez dakizen olako inspekzio. Non dago? Ez dago Abu Dhabin, jakin daizuen San Zenso dagoelan, baina... Eta berdin da, eta zenegi ez da konturatu honetan, ez dute nahi konturatzea. Euren artean estaldi egiten dute, beuren zaborra, eta badakigu gertatzen da, orduan, irkaratzea, niri ez. Niri harritzen dagoena da, jende bat egotea orain harrituta, bertela hauekin. Eta horrek ez esan nahi ez dela salatu behar, oso larria da eta salatu behar da. Baina, eska herrian badakigu zer dena, eta segunda eta herriko tabernene hausian, orduak eta orduak jarri ziren hori eskutxetako orduak eta zegoen grabatuta dena. Telefonoz garaio horretan, telefonoz hitz egiten zuten guztia zegoen grabatuta eta ziren froga bat hausian orduan. Etxako, orain harritzea garatu denean gehiago hori espioitza eta horrela errezagoa denean hori jende bertzatzea hori ez dela gertatzen, ez dut ulertzen. Nik uste dut alde batetik salatzea, eta nik uste dut agerian geratzen dela berri ere Estatu espainolaren eta demokraziaren kalitate oso bajua, jaz bakarrik gertatu delako, baizik eta
ministra batek esan duelako lehenengo gunean justifikatu du, urrengo gunean esan du, ez ni igual nago ere hor sartuta, mesedez, osea, eski... Eta gero hori da, eta, bueno, ja ultraeskuinetatik esatea, bueno, anormala dela, osea, entzutea besteak berbaiten dutela, hola, ilegala da, baina zuek zure gauzetara. Gaur egun, txiste bat izango zen, zeneik ikasi badau euskera ulertuten gauzak, mesedez edo nork ikasi aldauela euskera. Lotuta, es que da como... A ber, mesedez, osea, jarri zaitezie zenolako historia dekon estatu espainolak. Osea, zenolako gauzak, osea, erailketak egin ditu. Zelan ez du entzungu besteen elkarrizketak? Osea, zer egin behar da zu segintitzeko ziur, bueno, ni ez naz inor, baina dinot, osea, pertsona bat, no, ba, euren gauza ilegalak edo ez dakiz ere egiten, zer egin behar da, boa, trukoak dauz, gero kontatuko etzuez. Baina, da, como ikaragarria, osea, jendea pentsatzea, ez dagoela inolako ustalkeririk estatuan. Baina ez horrek, osea, lotu, diruarekin lotuta, korrupzioarekin, eta hau benetan, osea, igertzen jatzue, como, ui, zelan da posible jendea gotea. Ez que niretzako da, como, gure aldetik normalizazio bat egiten dugu. Bai, eta nuztet dela, salatzea, baina beste aldetik autobabesa, autozaintza, atzo agertzen zen EITB-en aditu bat esaten, ez baduzu nahi inorez jakitea, baldin basoaz bilera batera, mugikorra guztia kanpoan. Orduan, ere, hori ja, esaten dara modu publikoan, telebista publikoan, orduan ere bai, esatea, bueno, salatzea eta beste aldetik. Nahi baduzu zer esan horrela modu pribatuan, ez erabili mugikorra, utzi kanpoan. Edo sartu mikrogailuan. Edo sartu mikrogailuan. Ez que da como, osea, ez que da surrealista, osea, zelan, a ber, ni behar dotxeo zer, osea, deitzea edo esatea edo ez dakizer, eta, no, ba, ez erabili zure mobila, a ber, mesedez, osea, zein urtetan bizi gara. Egin behar dozuena da beste pertsonak ez espiatzea, punto eta pelota. Osea, ez que da brutala. Gaurkoan ere izan dugu gurekin Mertxe Aizpurua Bilduko Kongresuko bozeramailea eta galdera berbera egin diogu, hauxe da erantzun diguna. Egia esan ja gauza gutxik harritzen gaitu ez hemen, baina egia da espero zezakeela hainbeste aldiz balore demokratikoak eta baita ere gardentasuna ahoz aho eduki duten gobernuaren aldetik gutxienezko keinu bat eta gauzak serioeski planteatzen ditula onartzea eta adieraztea, ez? Azken finean, honekin beste mantu bat jarri nahi dute, lausotu egin nahi dute gertatzen ari dena, eta nik uste gauzak horrela lertzen direnean ezin dela hain errez estali, ez? Badirudi gardentasuna ahoz aho dutela, baina zenbait eta gehiago hitz egin gardentasunaz gobernu honek, hainbat galdera gehiago sortzen zaizkigu eta ikusten ari gara gardentasunik ez dagoela eta nahi dutena dela nolabait estali guzti hau, ez? Nik uste hainbeste urtetan ohitu da estatu hau gauzak nahi duen eran egitea, inertzia horietatik bizi dela eta ez direla konturatzen arduragabekeri handia dela, baita ere gobernuaren aldetik eta beraien iruditik begiratuta. Uste duz, itxeropen izpitxikiren bat ere bazegoela ikerketa batzorde hori eratzeko aukerari buruz? Niri ontsa bertan hau ikusten, etorri zait burura, ia adibidez, hau guztia trama hau argiaratzen dauanak, ez dakit El Mundo izan dan, edo, bueno, alako, jendeak itxaroten badau, edo, kasetari horiek itxaroten badute Pulitzer bat jasotzea. Porque ni dinot, hau egiten dozun, itzelesko ikerketa, hau lortzeko, grabazioak, elkarrizketak ez dakizer, eta gero, zure pertsona ikusi alda defenestratuta. Ze, atara dozu, zikinkeria. Eta Mertxek esatea, gardentasun hitza, eta estatu espainola ez datoz bat, inoiz, eta ikusi dugu, eta historia da dana, eta ez duena nahi, bueno, da ez duelako nahi ikusi. Ze, azken finean, hainbat paperetan urtetzen direnean korrupzio kasuak, dana estaltzen da, eta gainera estaltzen da eta ez deko ondoriorik. Ze ikusten dugu zelan jarraitzen dute beti berdinak irabazten. Urdina ez bada, gorria, eta gero ikusiko dugu, bueno, eta sartzen ari da berdea bebai, hortik erditik.
Eta ez dago, inork ez ditu erantzunkizunak jasotzen. Eta inork ez du esaten, bueno, nik dimisio bat aurkezten dut, porque beste, eta ez dut hornekin esaten, besteetan oso demokratikoa direna. Baina behintzat, halako eskandalo bat dagoenean, erantzule zuzena, almenos, duintasun pizkatzu bat, aurkeztu zure, no sé, zure dimisioa. Hemen ez dago esta cabeza de turko bat, hemen ez da beharrezkoa. Eta nahiko desgarria da, Estatu Espainolean, estatuko aferak daudenean, politikan bentsat, nola lerrokatzen da PSOE, eskuma eta ultraeskumarekin. Inongo arazorik gabe. Eta egon aldako lokan ere bai, bestelako bloke hori, baina baldin badago erregea tartean edo lako kasuak edo horrela, hor agertzen da estatuko aparatuen defendatzaile sutsuak eta lerrokatzen dira berehala. Hemen utzi behar dugu beraz gaurko solasaldia. Mila esker beste bengurean izateagatik Izar Castillo eta Carlos Renedo, eta jarraian eguneko albiste nagusiak Carolina Suárez lankidearen eskutik. Ondo izan.